Bideo honetan azalduko dugu zer den energia orbitala. Gorputz bat, beste gorputz baten inguruan biraka dagoenean interakzio gravitatorioari esker, gorputz honek alde batetik abiadura bat izan behar du, bai, orbita honetan mugitzeko abiadura jakin bat izan behar du, abiadura orbitala, horreko bideoan azaldu genuena, bera adierazpenarekin, eta beste alde batetik, nola abiadura hori daukan energia zinetikoa izango du, eta bestetik nola gorputz honen eremu gravitatorioaren barruan dagoen eta elkarrekintza gravitatoria jasaten duen, izango du baita ere energia potentziala gravitatorio. Beraz, gorputz honek izango du alde batetik energia zinetikoa mugimenduan dagoelako, eta beste alde batetik energia potentziala, bai, eremu gravitatorioaren barruan dagoelako. Biak batzen baditugu, lortuko dugun izango da energia mekanikoa. Eta matematikoki pizkatxo bat landuz ez da bat ere zaila, ikusi dezakegu zein den adierazpena zuzena jakiteko gorputz honek zein den bere energia mekanikoa. Erabiliko dugu aurreko bideoan abiadura orbitala kalkulatzerakoan lortu genuen adierazpena, sartuko dugu hemen eta aterako dugu. Bueno, hemen apuntatu talde batetik energia mekanikoa dela zinetikoa gehi potentziala, energia zinetikoaren adierazpena da bat zati bi gorputzaren masa bider gorputzak daukan abiadura karratura, bestetik daukagu energia potentziala izango dela minus g gravitazioaren konstante unibertsala bider eremu gravitatoria sortzen duen gorputzaren masak eremu gravitatorioa paiatzen duen gorputzaren masa, eta zatitzen dugu bi gorputz horiek artean daukat distantziarekin. Eta azkenik aurreko bidean azaldu genuen abiadura orbitala zuzenean horrela adierazi dugula. Orduan, matematikoki pizkatxo bat landuz, egingo duguna da, bai, adierazpen hau idatziko dugu bi hauek kontuan hartuta. Eta hau da energia zinetikoa, hau erabiltzen, eta hau izango da energia potentziala, hau erabiltzen. Zer da gertatzen dena? Gorputz honek, nola orbita honetan dagoen, badakigu zein izango den bere abiadura izango da orbitala. Beraz, hemen agertzen den V karratua izango da, hau, beraz, hau hemen barruan sartzen badugu, ikusiko dugu zer geratzen zaigun. Ikusten duzuenez, egidatzi dut. Bat zati bi M, eta jarri dut hau, ze karratu hau erro karratuarekin doa, beraz geratzen zaiguna da GM zati R, eta hau berdin idatzi dut. Jarraitzen badugu lantzen, geratzen zaigu horrelako zerbait. Bat zati bi G bider M, ordenatzen ditut, biak antzerakoak izateko, minus G, M zati R. Biet, ikusten bauzue, hemen dauzkagu bi batugai, kenketaren moduan daude jarrita, baina bi batugai ezberdin dira, eta biak dagoate G, M zati R. Orduan, hau izango da faktore komun aterako duguna kanpora, eta horrela geratzen zaigu. Fijatzen bagara, G, M, bai, hemen agertzen zaiguna, bai hemen eta bai hemen faktore komuna denez, onatera dugu, hemen geratzen zaiguna da bat zati bi, eta hemen geratzen zaiguna da negatibo minus bat. Bat zati biken bat, egiten baduzue, geratzen zaigu minus bat zati bi. Orduan, hau bider minus bat zati bi, aurretik jartzen badut, horrela geratzen zaigu. Eta hau izango da energia mekaniko orbitala. Izango da orbita batean dagoen gorputz batek duen energia mekanikoa.